Alebiak geuren ibilbidea osatzen, kantanak dira. Osan dauna, txani maukan, Baldintza gogortze. Zelkatu diren atletak, ikuskito. Txisperak ematen abiatu dira eta nola dira. Aguantatuta Adrián. Aguantatuta. Dosificando muy bien el arte de los retablos. Oso ondo irati. Dale, voy. Garaipena, alaxe da. Naiz eta taldekidea hortzuen, metro bat atzerago, hirugarrenko ere hartu da. Ale Mai, erresondo. Apa irati. Osondo irati. Osondo irati. Apa leire. Horren atzean. Beste bezala, animo eta horra, hasteko seinalea. Venga Jon, venga Jon, venga Jon. Tranquilo, controla la venga, bueno, hecho. Venga, Ander, aurreago, venga, Ander. Venga, aupa. Venga, Ander, aurrea, Venga, venga, hondo. Tengo Gipuzkoako txapeldu berria. Bigarren tokian Urola Garaiko atleta. Eta lasterketaren tokian Tolosako atletaren. Oye, Neko. 207. 0,64. 0,77. ¿Dónde cae? Mira, horrazkeneko horreta. Urretxu Zumarra eta Lehazpi arteko lehia azer horako txapendena ditugun barraren atzean bizi, joete bezala bidatu dira hauek ere 6 metro txapendun handi honi Benjamin Mañako ea neska nola datozen bi neskak horre 3 metroko tartean bata besteren gainean atzera begiratuz espringo gorra
atzetik datorren aurre hartuta. Alimeri hor amaituko dela. Amaiur, errazki lekuona, aurkari pastitu garen. Infantil nesketako koiuna, hemen ezue. Antzuako herri eskolatea, ekara dara gure. Iñaki Zurionak eta Zilarrezko dira. Eta infantil mutilekako irabazia, Atine Ilago Horretxe, Zalangurei, Ilarguneko mutila, Gipuzkoako Zalangurria, infantil mailakoa. Taldekako zeltapena. Inoiz baino gehiago.